Dagoeneko bost urte igaro dira eta denbora horretan eskakizunak etengabeak izan badira ere, emandako pausoak inoiz ez dira nahikoak izan. Iragana den gatazka armatuaren ondorioak gainditzeko inolako mugimendurik gabeko bost urte. Preso politikoen gaia da nabarmenena eta aurrera egin ordez atzera egin dena gainera. Euskal preso politikoiok etorkizunari konponbiderako ekarpena egin, egin, nahi dion Euskal Presoen kolektiboa eta EPPKko kideak babesteko premia sentitzen dugu. Hori dela eta gure ustez herri borroka sustatzeko unea iritsi da eta preso guztien kaleratzea zein ieslari guztien itzuleraren beharra esigitzeko unea ere bai. Kalera, kalera. Da ideia eta dinamika ere izan behar du. Kalera, kalera ekimen aukera eta salto kualitatibo gisa sakabanak eta larriki gaixorik dauden presoen egoera eta presoek jasaten dituzten beste hainbat giza eskubideren urratzea salatzeko eskaeren ideia osagarri izan behar du. Era berean, presoen kaleratzea eta gatazkaren ondorioen gainditzean gehiengo sindikal politiko edo ta erakundek antolatutako ekimenen osagarri. Kalera, kalera, bakea eta askatasuna irabaztera, batetik preso politikoei aukera eskinei nahi diegulako, eta bestetik amistia, bakea eta Euskal Herriaren askatasunaren alde irmotasunez borrokan aritu diren pertsonei aukera eskaini nahi diegulako. Kalera kalera etorkizuneko erronka da eta helburua lehen denak ateratzea. Kalera bai, presoa kalera, Euskal Herriaren borrokan konsigna izan delako eta denak atera arte, konsigna izaten jarraitu behar duelako. Kalera. Espetxea eta erbestea ezagutu dugunok, argi utzi nahi dugulako ez goazela etxera, kalera goazela borrokan jarraitzera. Kalera, kalera. Presoa kalera ateratzeko esigentzia azaldu nahi dugulako. Eta era berean, Euskal Jenderteari presoen alde kalera atera dadin eskatu nahi diogulako. Kalera, kalera. Presoa kateratzeko eskaera izateaz gain, kompromisorako eta borrokarako deia da. Bizitza osoan, modu batera edo bestera, amnistia, bakea eta askatasunaren alde lan egin duten milaka iritarrei egindako deia. Presoa kalera atera nahi ditugu. Askatasuna lor dezaten eta kalean, gure aldamenean borrokan jarrai dezaten bakea eta askatasuna irabasteko. Kalera, kalera, bi elementuen batura da. Abestia eta zugarra, kalera, kalera, borrokalari kalera. Hainbat euskal belaunaldi lotzen dituen abestia da eta amnistia naiz askatasunaren aldeko borrokaren ereserkia den bezala. Zugarra aldiz, zeniren itxaropena irudikatzen duen kriseilua, amnistiaren azioarteko ikurra, bidean eroritakoen aldeko pebeteroen dolua. Zugarra, bakearen aldeko milaka ekintzaren ikurra, askatasunaren simboloa. Azken finean, kalera-kalera, espetxeak ustutzeko, esigentzia da baina baita bakea eta askatasuna irabastekoa ere. Tolosaldeko deialdia. Abenduak amar, lauetan, usabalki iroldegitik, uzurbilen irekiko den kalera agunera kotxe karabana. Abenduak amazazpi, kalera egunak anoeta eta ibarran. Abenduak hogeita lau, argazki herritarrak herrietan. Urtarrilak sei, sei terrietan, aizearen horratzean donostia ekimen nazionalean parte hartzeko.